Lege proiektu bat dago martxan. Nola dago lege proiektu hori edo zer da lege proiektu hori? Bai, gu orain dela 2 urte hasi ginen, deitu ziguten 52 aditu ezberdinei independenteak, bakoitza pentsakera ezberdinekoa, norabide ezberdina, baina digitalki jakintza geneukaguna. Eta horrein gendun amankomunean urtebete lan, eta horretera gendun txosten bat minimoak guretzako zien hoiekin. Eta hori, bere ibilbidea jarraitu du, eta orain poliki hori lege bilakatu nahi da, eta iraietikan aurrera jauste duguia, lege izateko posibilidade handiak izango ditula. Eta izango da hori, besteko gehien bat, adin txikikoen artean, ze orain arte erabili dugun hitz bat izan da, ardura edo erabilera arduratsua izatea. Hori beti ere norbanakoan jartzen du ardura guztia eta ez du jartzen enpresa guztia, hauek nora erabiltzen duten beraien logika guztia eta negozio guztia. Eta orduan guretzako ardura beste leku batean jarri behar da nerabean edo aurran jarri beharrean. Beraz, lege hau nerabe edo pertsonengan zuzenduta egon baino, enpresei zuzenduta dago? Bai, guretzako hor da bilakaera eta aldakaera. Ze orain arte indego, gazte hauek ez dakite beste zer egiten. Ez. Eta eskolari bota errua, eta eskola gurasoei, familiei. Eta familiei, eta da borroka ikaragarri handi bat, etxe guztietan, denok experimentatzen dugun borroka da, eta hori borroka maigabe bada, eta gaina ez du inora eramaten. Ez, beraiek sortuak dituzten plataforma guzti hauek egina daude adiktiboak izateko. Menpekotasuna sortzen dute. Guregan sortzen dute, nik 53 urterekin muga jarri behar diot, imaginatu 12 urterekin. Orduan, egiten dana da, begirada beste alde bateraka eraman, eta da esatea, guk jarriko deguna da, muga bat, enpresa guzti hauek esartzeko gure txikien bizitzatan, baina gure txikietako bat, edo adingabetako bat sartzen bada, zuen plataformetan, hemen jamendikan aurrera ez diogu ardura jarriko familiari edo aurrari, jarriko zaio enpresari. Beraiek izango dut ardura, beraiek egin beharko dute barrera hori, beraiek badakitelako, ze beraiek jartzen dute oso ondo, 14 urtetik bera, ezin da erabili. Badakigu hori ez dela egia, errealitatean jende guztiak erabiltzen dula, 12, 10, 11 urterekin. Orduan, bete dezatela, beraiek hainbeste jarri duten, adin hori. Esan duzu eta jakina ere bada ez da mendekotasuna sortzen dutela sare sozialek. Ze eragin, ze albo kalte eragiten dizkiete gure gazteei? Konzentrazioan adibidez, konzentrazio falta sortzen dute? Bitu nahi, konzentrazioarena jende guztiak zezunen arreta, arreta gabezia. Eta jende guztiak hartzen du arreta, ez dugu orain ordubete pelikula bat ikusten. Arreta gabezia da, ez dugula gure artean entzuten. Ez geha entzuten. Bakoitza dago bere munduan sartuta, individualismora sartu digute ikaragarri, eta gaude bakoitza gure mikromundu hortan mugikorrean sartuta. Eta ez geha kapazak parean daukagun hori entzuteko. Entzuteko eta esango nuke orokorrean komunikatzeko. Komunikatzeko, bai. Elkarri begira, elkarrizketa normal bat izateko. Asko hitz egiten dugu, baina oso gutxi komunikatu. Eta gauza bada konektatuta egotea eta beste bada binkulatuta egotea. Eta konexioak egitea oso erresa da. Ni bikote bat izan dezaket, momentu honetan rollo bat, eta gero bikote hori guztea. WhatsApp patetikan oso erresa da. Baina pertsona baten ondo ajun eta esan, ez dut zurekin jarraitu nahi, oso ezberdina da. Orduan kontuz, hortara iritsi gara. Hortara iritsi gara. Hortara iritsen nahi zuten. Berandunoa enaiz iritsiko, lan hitzordu bat berandunoa enaiz iritsiko. Bikote hitzordu bat berandunoa enaiz iritsiko. Eta errespetu faltak ditu orduan bestearekiko, bestearen denbora. Esan duzu, hortara iritsi nahi zuten, esan duzu? Bai, noski. Esaten dagunean debekoa, ni badak jende guztia gelditzen da adin tartea. Nik hau ja pertsonalki maiten bezala esaten dut. Niri ez da inbeste hori. Nik guk ikusten duguna da bilakaera, ikaragarria handia dela soziologikoki. Aldatzen nahi gaituzte guri alde hortatik, orduan, noraino gaude prest enpresa mota hauek beraien logika algoritmiko horrekin gure pentsatzeko eta egiteko era aldatzea. Eta hor da egin behar dugun galdera, ez bakarri gazteengan, baizik eta helduengan ere, orduan, baina bai, heldu bakoitzaia jakingo dugu gu daukagunarekin, baina bai egin behar duguna da, babestu, ez da debekoa debekatzagatik, eta gaina gaur egungo gizartean ikaragarri beldur hartu digu limitea jartzeari. Gidatzeko ere badago muga. Claro, muga eta daukaguna da, daukagu teoria, praktika, eta gero eta ala ere, eriotzak ditugu. Ezin dielako ez egon, orduan, hemen berdina izan behar da. Ezi behar ditugu, osasun digital ikaragarria, jakimarrute pantaien atzean zer dagoen, eta gero ondoren, praktikak eta praktikan ondoren bakoitzak, 18tik aurrera aldeguna egingo dugu, baina ez dugu hori egin, gaiuak eman ditugu, baina ez ditugu gaitu.
Eta orduan, hor dago menpekotasuna. Alderantziz ari gara beraz, ez esan duzun horretan Maitan ez zer esan nahi duzu? Orain behin gailuak eskuetan dauzkatela, orain ikastaroak ematea tokatzen dela, edo horiek nola erabili esplikatzea tokatzen dela? Bai, legea hortarako dator. Bat da, formazio guzti hori eman ez daukaguna bai heldu eta bai gaztei, eta bitartean babestu adintarte honetan badakigulako ikaragarrizko mina. Hemen arreta esan dugu, baina bulineko kasua, gu eskoletan gaude, beraien artean, eske, pentsatu behar dugu, beraien momentu vital horretan ez daudela prest ulertzeko ze ondorioak ditun egiten duen horrek. Horren ezin dugu bere gain jarri laguntxo bateri kuadrigatik botatzen diotenen WhatsApp taldean. Ez daki zer egiten ari dan, baina enpresa horre badaki zer egiten ari dan. WhatsAppek badaki gazteak zertarako erabiltzen duten. WhatsAppa. Bai, eta hori interesgarria da esan duzuna, ez da? Ze askotan sare sozialak lotzen ditugu Instagramekin edo TikTokekin edo, baina WhatsAppa bera ere sare sozial bat da, ez da? Bai, eta nik galdetuko nuke askotan komunikazioa den komunikazioa eramaten gaituen askotan. Ez daizue pasatu pertsona batekin konversazio bat euki WhatsAppen, zuk egun txarra daukazu, tono hartu diozu beste modu batera dela, eta gero konturatzen zea ez dela, ze falta da hor, gorputza. Eta gorputza falta bali bada, emozioak falta dira. Eta orduan hori ez daukagun bitartean ez gaude komunikatzen. Gaude hitz egiten, asko, baina komunikazioan behar dugu. Orduan gaur egun gabezia handia daukagu erlazioak egiteko eta komunikatzeko. Eta gazten artean asko nabaritzen dugu hori. Eta altxa burua esaten dugunean gaur egun begietara zen, kostatzen zaigu begiratzea. Ikaragarri behintzako da intimitatean sartze bat bezala, eta da gauza natural bat.